Eskerrik asko Katixa, gurekin gaur izateagatik, eskerrik asko zuei ere, gurekin hemen izateagatik. Orduan gaurko ekitaldia izango da, bueno, bi orduko kontu bat egingo dugu Gehienez. edo nahi duzen bezala. Nik bi hitz pentsatzen dute Katixa eta gaiak ez duela aurkezpenik merezi, bueno, nahi dut ezaguna delako, bai gaia eta Katixa ere, baina bueno, jaketa hemen nagoen, hemen nagoen kasuan, aurkeztuko dut Katixa. Katixa idazlea eta irakaslea da. Idazlea da, bueno, irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta aipatuko dut bere tesia, bueno, badalako, bueno, generoarekin lotua, ez? Lolita, mito y representación en el cine de Hollywood. Bueno, hori, bueno, berak lan egiten du Bilboko, bueno, Leioako ikus-entzunezko fakultatean, irakasle da hor, eta bueno, baina ez da kasua, ekarri dugu idazlea delako, 2007an hasi zen idazten, sua falta zaigu ipuin bilduma izan zen, idatzi zuen lehendabiziko liburu A, ipuin sorta hura, gero jarraitu zuen habitatekin, 2009an, egin ditu hainbat liburu gaztetxoentzat, Amaia Lapiz eta Erregina Gorriaren hilobia 2010ean, Amaia Lapiz eta Kartagoko Ermandade Sekretua 2013an, eta gero, bueno, Paularen Sigarren Atzamarra, Ez naiz sirena bat eta zer, Patxikuren Problemak, baina, bueno, ezagunago da batez ere nobelak idatzi dituelako. Idatzi zuen 2015ean, Atertu arte itxaron, eta irabazi zuen 111. Akademia, edo 111. Akademia saria. Eta gaur hemen gero hori erdaratu da, eta justo ez dakit oraintxe bertan ez zait, ez daukat. Ah, bai, Los turistas desganados, gaztelera zatera da, 2017an, novela hori, irabazi zuen. Nolabait ere, euskaratuta, nola esango genuke, karretera novela edo bidai novela edo Errepide novela. errepide novela, hori da, errepide novela. Eta bueno, 2016an irabazi zuen justu Agustin Zubikarkarai saria proiektu batekin, eta proiektua zen Amek ez dute idazten. Gero horrekin novela idatzi du, gaur eskuartean eta irakurtzen ari gen Amek ez dute novela hori, ez? Bueno, hori da nik daukadan informazioa berak idatzi duenaz, eta gogoratzen dut Iratxe Betolazak 2008an edo hitz egin zuela Begirada Berriak Euskal Narrazio Gintzan heldu zirela. 2008an edo. Pasa dira geroztik 12 urte edo. Ez? Eta esaten zuen, Eider Rodríguezen begirada ikusten zuen Iratxek ironiko, liriko eta malenko uniatxua. Karmele Jaiorena ikusten zuen amultsua eta hurbila. Uxue Apalaozarena ikusten zuen gordina eta lehorra. Katixerena ikusten zuen lotsagabea eta zinikoa. Eta Uxuerena ikusten zuen hotza eta zorrotza. Neri asko gustatu zitzaidan bere garaian Iratxek nola deskribatu zituen beretzako begirada berriak eta Euskal Narrazio Gintzan indarra handiakin heldu zirenak, ez? Eta, bueno, Iratxe bezala, Iratxe literatur kritikari oso fina dana, ba, iragarri zuen, ja, gero ere, 12 urte eta gero ere, ondikan indarrean izango genituen idazleak, Euskal literaturan indarra handiakin egongo zirenak, ez? Eta horren lekuko gaur hemen gurekin Katixa egotea, ez? Novela, esango nuke amatasunaren metanobela badela, azkenean eskuartean dugun novela hori, idazle bat erditzen ari den, idazle bat, novela bat erditzen ari dena, eta kontatzen du ama baten historioa. Pentsatzen dut batek baino gehiagok irakurriko zenuetela. Eta nolabait ere, amatasuna leku askotarik, leku diferentetik irakurtzeko proposamenak egiten digu liburuan Katixak. Egia da, amatasuna ez dela euskal literaturan asko ukitu, oso gutxi idatzi da, botako ditut novela batzuk, kola buruz etorri zaizkidana gaur goizean, besterik gabe,
Gogoan dut Sisifo maite minez, 2001ekoa, Laurarena, Laura Mintegirena, ume batzuk abandonatzen dituen ama, maitasunagatik. Gogoan dut oso kritika gutxi aipatu zuen Dorleta Urreta Bizkaiaren jaione, hori ere jaiotze bikoitz bat. Gogoan dut Lourdes Oinaderraren eta Sugeak emakumeari esan zion, 1989an idatzi zuen, eta azkenean amatasunari uko iteko modu bat eta proposamen bada novela hori niretzat, Kuaderno Gorria, 1988koa, idatzia Arantxa Urretak, eta nola baitere, euskal nazionalismo di, euskat, amatasunaren inguruan egindako, bueno, amatasunak horret dituen konfliktuen inguruan egindako novela gogor bat, zergatik Panpos, denak ezagutzen duzuena. Hala ere, amek gutxi hitz egin dute euskal literaturan, eta gehiago izan dira Labak, eta adibidez gogoan dut, zutaz, bi aldiz erditu zinen nita zama, hau ere, Alaine Agirrek idatzia, gogoan dut adibidez amaren eriotzatik amaren eriotzak libreago egin ninduen, Mari Luzek egindako, Esteban egindako poesia liburua, edo amaren eskuak, honek ere egun da Amaika Akademia saria irabazi zuen 2006an, Carmen Lejaiok idatzia. Eta bueno, horrela paradigikoki Alabak idatzi dute amak baino gehiagok. Eta hori literaturan esan da, bat behin baino gehiagotan, eta amatasuna nola baitere, ez da gehiagi aipatu literaturan. Bukatuko dut, aipatuz hiru autore handi, amatasunaren inguruan feminismotik idatzi dutenak, bat da Beauvoir, nola baitere instituzio bezala amatasunari egurra eman zion, Firestonek ere marxismotik hitz egin zuen amatasuna, nola baitere instituzioetatik zaindu beharra, mok zaindu beharra ginela, eta bere entrevistatean Katixak aipatzen duen Adrian Rich izan zen nola baitere amatasunaren aukera aldarrikatu zuena eta diferentziaren feminismoak amatasunari gorazarre egin zion, emakume bezala. Geroztik, hiru klasiko hauek kenduta, ba, asko idatzi da, ekofeminismotik, transfeminismotik, eta nik bukatzeko bi autore aipatuko ditut, Maria Llopisen Maternidad Subversivas, eta Ester Vivasek idatzi berri duen Maternidad Feminista Mamá Desobediente, una mirada feminista a la maternidad. Azkenean, nola baitere, besan nahi dudana da, amok baztertuak izan garela, feminismoak ere estuela gehiagi landu, gai hau, eta kasu gehiago berko lukeen kontu badela, eta inkluso ausartuko nitzak esatera, amatasunak, nik asko entzun dut heteronormatibotasun hori, eta amatasunetan ere badagoela, amatasun normatiboak badaudela ere. Eta batzuk amatasunak eta amatasuna bizi dugu, eta ez gaude amatasun normatibo hortan. Orduan, kontzeptu berri bat utziko dizuet, heteronormatiboa hain ezaguna dena, amatasun ez normatiboak ere badaudela. Eta horiek ez dira kontemplatzen inon. Edo oso gutxi, eta nik uste du, gero eta zabalagoa dela. Orduan, gogoeta honekin, Katixaren aurkezpenarekin, euskal literaturaren kokapen txiki honekin, eta, bueno, ba, autore klasiko hauek aipatuz eta amatasun ez normatibo ikasu eginez, ziko zaituzte Katixakin. Katixak ordu bete litzein godu, gero pentsatzen dut galderak izango dituzuela, berak esaten duenaren inguruan, eta feminismoaz eta amatasunaz hitz egiteko aukera izango dugula. Eskerrik asko, Gema. Eta eskerrik asko zuei, ikusten dut lehenengo lerroak erdi utxik geratu direla eta hor amaieran danak pilatu zaretela. Ohituta nago, ena umintzen, lasai egon horregatik. Espero dut dena den ondo entzutea hortik, ondo ikustea pantaila eta dana, bai? Bale, ba. Bueno, bueno, oso pozik nago hemen egoteaz, mila esker gonbidapenagatik. Tituluak dioen bezala eta Gemak azaldu duen bezala, bi gai ekarriko ditut izpidera gaur,
Bata da amatasuna eta bestea da sorkuntza edo sorkuntza literarioa. Eta bi gai hauek nola batzen diren. Bai? Hau da gai bat niretzako ba oso importantea izan dena azken urteetan. Buru belarri sartuta egon naiz gai honetan. Eta liburu bat idatzi dut horren inguruan, hemen daukat, norbaitek ikusi nahi badu. Hauxe da, amek ez dute. Izan ere, bueno, gai oso importantea bihurtu zen momentu batean nire bizitzan, eta hortik ba, literaturara egin zuen salto. Bai? Eta hasi nintzen pentsatzen zelan batu daitezkeen bi gauza hauek, berez nahiko inkompatibleak ematen dutenak. Bai? Ama izatea, sortzea, bizitza sortzea, eta baita bestelako sorkuntza aurrera eramaten saiatzea. Ez da? Eta bueno, horren inguruan hasi nintzen pentsatzen, irakurtzen, eta ikusi nuen, bueno, topatu nuen zitetako bat, aipuetako bat, izan zen, amek ez dute idazten, idatzita daude, ezta? Zita hori liburuan dago, eta zita horretatik ere etorri zen liburuaren izenburua bera. Zer, hasiera batean, Gemak esan duen bezala, proiektuak izena zeukan amek ez dute idazten. Gero erabaki nuen idazten hori kentzea, ze liburuan ez da bakarrik idazketari buruz hitz egiten da amek egiten ez duten beste hainbeste gauzei buruz, bai? Adibidez, infantizidioari buruz, amek ez dute hiltzen. Bada liburuanetan bai, ama batek bere semealabak akabatzen ditu, bai? Bai, bueno, ez dut horri buruz hitz egingo gaur, lasai egon zaitezkete. Gaur bakarrik hitz egingo dut idazten duten amez edo idazten ez duten amez edo idazten saiatzen diren amez, ezta? Orduan, lehenengo, gero azalduko zergatik jarri didan Meriren madarikazioa. Agian batzuek ezagutu duzu ja, zera horretan, erretratu horretan, Mary Wollstonecraft, ezta? Sentitzen dut interpretei Wollstonecraft eginaraztea, baina nahi duzu Meryrekin bakarrik, Mary esaten duan bakoitzean Wollstonecraft izango da. Bueno, Ama izatearen inguruan badago tradizio bat gure kulturan, ez? Zer egin behar duen ama batek, nolakoa izan behar duen ama bat, nolakoa izan behar duen ama batek, hau nahiko argi dago gure tradizio judeo-kristauan esango nuke, bai? Eta ama bada, bueno, ama bada ama Virginia, ezta? Bera da amarik ama totala, ama arketipikoa. Eta handik ikasi behar dugu beste amok ere, ez? Orduan, zer da ama Virginia? Ama Virginia da, ba, ama bat bere semearen gandik, kasu honetan, Jesus, sakrifikatu egiten dena, sufritu egiten duena, asko sufritzen du ama honek, ez da? Ez du besterik egiten, hasieratik amaieraraino, bere semearen gorpua hartzeraino, ez da? Eta bera hor dago horretarako, semearengan edo semearekiko sakrifizio horretarako eta sufrimendu horretarako. Benetan ama horrek zer nahi duen, zer pentsatzen duen, bestelako ambiziorik ote duen bizitzan, ba ez da inoiz planteatzen, ezta. Bera bakarrik dago hor, ba bizitza emateko Jesukristo honi eta gero sufritzeko berarengatik, bai? Eta honek, bueno, ba gero kulturan eta beste kultura askotan ere bai, pisu handia dauka oraindik ere, ez? Eta emakumeak ulertzerako orduan, emakumeak errepresentatzerako orduan, emakumei nolakoak izan behar duten esaterako orduan, oraindik ere eragin hau ikusten da, ezta? Eta esaten digute, bueno, badaude bi emakume mota, bai? Badago ama Virginia bezalakoa dena, eta badago ba, ama Virginia ez dena ama, Virginia ere ez dena, de hecho kontrakoa da, ezta? Eta hor badago beste arketipo bat gure kulturan 19. mendean pizten dena, baina badaukan ere tradizio bat Biblian incluso, bai? Eta da emakume fatalarena, ez? Emakume fatala zer da? Emakume fatala da bat ez da ama, hori oso importantea da, ez da ama. Ez du bizitza ematen. Sexuala da, bai? Ze ama Virginiaren kontu barregarri bat da, ama dela baina Virginia, ezta? Eta hori irentzi dugu eta normala iruditzen zaigu, bai? Baina gero ama ez dena hori da Virginia ez dena, ezta? Eta bere sexualitatea erabiltzen duena normalean gizona galbidera eramateko, bai? Hau da emakume fatalaren tradizioa, esan dezagun.
Biblian esan bezala badagoena, ezta? Dalila batek zer egiten du Sansonekin, seduzitu egiten du, seduzitu ostean bere ilea moztu eta orduan erromatarrei deitzen die eta Sanson akabatzen dute bere indarra ere amaitu delako, bai? Eta bueno, badaude horreste batzuk, Salome batek zer egiten du, dantzatu, seduzitu gizon bat, gizon horrek gero Juan el Bautistari burua moztu diezaion eta badago hori, bai? Milaka urte daukan tradizio bada. Beraz, emakume sexuala dena ama ez da, ez du bizitza ematen, kontrako egiten du bizitza, kentzen du, ez? Sexuaren bitartez, sexuaren ematen dion poterearen bitartez. Eta beste izkinan daukagu ama Virginia, bai? Ama dena, Virginia dena, sexuak ez dauka zer ikusirik bere bizitzan, eta ez du bizitza kentzen, ez da arriskutsua, kontrakoa egiten du, ematen du bizitza, ez? Eta bizitza goren horrengatik sakrifikatu egiten da, bai? Hau ematen du Bibliako kontuak direla, baina nahiko bizi daude kultura, gure kultura garaikidean ere, bueno, hau ez da oso kontu garaikidea, baina 20. mendeko kontu bat, ez? Kennedy gogoratzen baduzue, presidente hura, estatu batuetakoa, berak bazeukan ama Virginia bat, eta bazeukan emakume fatal bat, ez da? Eta bat azen, Jackie Kennedy zen bere emaztea, virginala, ama, eta gero bazeukan, ba, maitalea, ez da? Marilyn Monroe, ama etzena, sexuala zena, eta ba, maitale paper hori betetzen zuena, bai? Bata zen hile marroia zeukana, hile iluna zeukana, eta bestea rubia. Hori ere, askotan mantentzen den arketipoa da, ez? Bi emakume horiek, bata da bestea ez dena. Gaur egun, eta ametan zentratuta ja, jaz dut itzeingo emakume fatalei buruz, ama ez diren hoiei buruz, bakarrik ama diren hoien inguruan, gaur egun ere topatzen ditugu diskurso kontrajarriak. Oso kontrajarriak. Alde batetik diskurso sentimentaloideak esan dezakegu. Kursiak, amatasunaren inguruan, ez? Esaten dutenak, batez ere publizitatean, pentsatzen baduzue, Pardelen Dodot izen zeran iragarkietan, ba, sentimentalismo hori, kursileria hori, ama izatea da oberena, ez? Hor ja emakume batek jotzen du goia, eta ja ez du gehiago desiratzen, bai? Baina gero badago ere gure kulturan eta hau nahiko kontemporaneoa da, nahiko berria da, kontrako diskursoak ere, bai? Kontrako diskursoak, esan ez, bueno, ba, matasuna dela emakumearentzako esklabutza, emakumeek koegin beharko lioketela, eta, bueno, ematen zaie, gaur egun edabideetan, olako diskursoei ere ematen zaie, bueno, ba, tokia, ez da? Eta igual, liburu hauek hemen jarri dizkizue denak, igual ezagunak egiten zaizkizue, bai? Bat ez ere, Madres Arrepentidas honen inguruan, uste dut polemikatxoa egon zela eta asko aipatu zela edabideetan, ez? Hemen kontatzen du Israelgo kasua eta soziologo batek egindako ikerketa emakume, ba hori, damututa zeuden emakumeekin, ez? Eta ematen du, bueno, ba, botatzen dela hori, pixkat eskandalizatzeko nahian, ez? Bai, da mutu egiten naiz ama izatea, ze gauza terriblea den hori izatea, ez? Bueno, edabideetan askotan ikusten da gai sensiblea dela, polemika oso errazpizten dela, ez? Eta hemen gogorarazten dizuet, igual gogoratzen dizuet, Samantha Villar delako horrek, telebistako aurkezle horrek, esan zuen gauza logiko mundu guztiak dakiena, eta da, tener hijos es perder calidad de vida, bai? Hori, umeak dituen edonork, edo begiak dituen edonork, daki, hori ala dela, bai? Eta ala ere, honek esan zuen, eta bueno, Kriston Bronka, Twitterren denetarik esan zioten, eta bai, bai? Horrek erakusten digu ze gai sensiblea den, eta nola ohituta gauden, beti muturretara joaten, honen inguruan hitz egiten dugunean, bai? Esaten duzu dela mierda bat ama izatea, edo esaten duzu dela zoragarria, eta ezin duzu tarteko gauza bat esan, gauza logiko bat, tener hijos es perder calidad de vida. Ez du esaten, ez duela nahi, edo ez duela maite, edo, ez? Ba, esaten du gauza logiko bat, ba. Ez da onartzen ere, ez dira onartzen erdibideko diskursoak, beti mutur batera edo bestera joan behar dugu. Eta egia esan da, pentsatzen nuenean ama izateaz, idazteaz, banik ere ikusten nituen kontrako diskursoak edo neure buru barruan kontrako diskursoak ere pizten ziren, ez? Eta alde batetik pentsatzen nuen ezingo nuela
idazle izaten jarraitu ama izan eta gero. Bai, holako, bueno, hau ja amaitu da. Nere bizitzako fase hori edo fazeta hori amaitu egin da, ez? Holako gauza erradikalak ere pentsatzen dituen. Baina irakurri nuen liburu bat, gero, bueno, Gemak ere aipatu duen liburu bat, eta topatu nuen hitz oso egoki bat, ez? Eta hitz hori da ambivalentzia. Liburu hori da Adrian Richen of Woman Born, da inglesezko tituloa. Eta da, bai, klasiko bai, 70ko hamarkadan idatzitako testu feminista bat, diferentziaren feminismotik idatzitakoa, eta bar, bai, eta berak, behin eta berriz, Adrian Rich, gero, bueno, poeta moduan igual ezagunagoa da, baina testu hau oso importantea da, esango nuke, ensaio bada, eta berak aipatzen du hitz hau, behin eta berriz, ez da, amatasunaren ambivalentzia. Nik topatu nuen hitz hau, eta niretzako izan zen, ba, salbabidas bat bezala, ez? Hartu nuen, eta nuen, bai, klaro, hau da, ambivalentzia da. Ez dut zertan erori behar diskurso batean, beltza den diskurso batean, edo txuria den diskurso batean, esperientzia asko hobeto azaltzen da ambivalentziatik, ez da? Ambivalentziak esan nahi du gauza asko sentitu ditzakezula, egun berean, momentu berean, ez? Eta ba, gauza batzuk direla onak, beste batzuk direla txarrak, eta danak besarkatu behar direla, nolabait danak onartu behar direla, ez da? Eta kurioso egin zitzaidan, ze Adrian Richen liburua zabaltzen da Danteren aipu honekin, ez? Divina Komediako aipu honekin. Bueno, ez dut esango italieraz, baina itzulpena da izango zen. Baina topatu dituan gauza honei buruz jarduteko beste gauza batzuk kontatuko ditut, ez da? Alegia, badaude gauza honak, baina gauza hon horiek ere azaltzen dira gauza txarrak edo bestelako gauzak azaltzen baditut ere. Alegia, ambivalentzia hori onartuta, ez? Eta esperientziaren konplexutasuna onartuta. Orduan, nire ambivalentzia horren erakusgarri, urrengo minutuak hala planteatu ditut. Talde batetik kontatuko dizuet zergatik ama idazlea izatea zoragarria den, eta beste alde batetik kontatuko dizuet ere ama idazlea ezinezkoa dela, edo oso zaila dela, edo historikoki konfliktiboa izan dela oso, bai. Orduan botako dizuet bat eta gero bestea. Eta horrela zuek ere izango zareten ere esperientzia ambivalente honen ba partaide. Bai. Orduan. Eta hemen Mary ateratzen da berriro. Mary Wollstonecraft, bai? Ze iruditzen zait oso eredu ona asaltzeko zergatik den hain zaila emakumentzat edo zergatik izan den hain zaila emakumentzat idazlea izan, emakumentzat ere bai, baina gainera ama zirenentzat hain zaila, ezta? Eta Mary Wollstonecraft, barkatu berriro esateagatik, imaginatzen dut ezaguna zaizuela bera, ezta? Ilustrazio garaiko emakume bat izan zen, batzuek diote lehenengo feminista, ezta? Edo lehenengo testu feministaren egilea, hori ikusten duzuen hor Vindication of the Rights of Women, eta ba, emakume oso berezia, zentzu askotan, bai? Emakume oso kultoa, esan bezala ilustrazio garaikoa, Rusorekin elkarri, bueno, idazten zizkioten gutunak, ez, eta esaten zion Rusori zer nolako txorakeriak idazten zituen emakumei buruz, ilustratu horrek, ez da? Eta, bueno, bera joan zen Frantziara, Frantziako iraultza bertatik bertara ikustera bera bakarrik, ez? Bidaiatzen Inglaterratik Frantziara eta handik idatzi zituen kronikak nolakoa zen Frantziako iraultza eta bueno, emakume guztiz berezia, guztiz aurreratua ama ere izan zena eta hemen dator gustatzen zaidan metafora naiz eta terriblea izan, bera hil egin zen ba bere erditze ostean, ezta? Erditze osteko infekzio hoietako bat izan zuen, oso oso ohikoa bere garaian. Garai hartan ez zekitelako infekzio bat zer zen ere, edo nola eskua garbitu behar ziren, ez da, nola medikuek eskua garbitu behar zituzten, hori ere ez zekiten. Eta beraz hil zen, uste dut, erdituta, 12 egunetara edo, agonia luze baten ostean, ba, hil egin zen. Rodan, bueno, Mary Wollstonecraften figuran ikusten da zelan amatasunak literalki hil egin zuen idazle hau, ez da. Jaiotza horretatik hala ere sortu zen beste Mary bat, Mary Shelley, bai? Bere alaba, bera ere idazlea.
Eta bera ere ama, bai? Eta Mary Shelleyren kasuan, bueno, berak ere oso zaila izan zuen, bere bizitzan, oso bizitza gogorra, ideia bat egin dezazuen, 25 urterekin ja alarguna zen, eta ez dakit lau edo bost umetatik bakarrik bizi zitzaion bat, bai? Beste guztiak hil zitzaizkion, ba, bata jaio berritan, eta beste batzuk ba, urte bat, edo bi urte zituztenean, ez? Bueno, ala ere, 19 urte zituenean, ba, zeukan ume bat, aurdun zegoen bigarren aldiz, eta idazten ari zen novela handi bat, gaur egun mundu guztiak ezagutzen duena oraindik ere, ezta? Frankenstein. Orduan, bueno, ezinezkoa izan zen, edo amatasunak hil egin zuen Mary Wollstonecraft, baina Mary Shelley ama izan da ere, zailtasun guztiekin, eta drama askorekin bere bizitzan, ba, karrera bat egin zuen idazle bezala, eta klasiko bihurtu da, bai? Beraz, bueno, ezinezkoa da, bai, baina, ja 19. mendean ikusten ditugu lehenengo salbuespenak, bai? Dena den lehenengo emakume idazlei begiratuta, eta hemen ja banua atzerago, ez, 19. mendea baino lehenago, badute zerbait komunean eta da lehenengo idazle horiek ez direla ama, bai? Ez dira ama. Askotan dira erlegiosoak, monjak eta bar, eta orda, ba, Santa Teresa de Jesus, gogoratuko duzue, vivo sin vivir en mi, eta hori, bai? Inglesezko lehenengo idazlea konsideratzen dena ere Julian of Norwich bizi zen ermitaino bezala, ez? Zelda batean sartuta eta esaten da agian bere familia galdu zuela peste izurrite batean, baina ez zeukan familiarik idatzi zuenean, bera bakarrik bizi zen isolatuta, esan bezala zelda horretan, ez? Eliza batean. Euskal literaturan ere Vicenta Mogel baldin bada lehenengo emakume idazlea, berak ere ez zuen umerik izan, ez? Ordan, bueno, ikusten dugu historian lehenengo emakume idazle hoiek komunean zeukaten gauza bat dela, ba, ez zeukatela ardura hori, ama izatearen ardura hori. Eta hain zuzen ere horregatik ziurrenik oso argi erlijioso eta mistiko hauen kasuan denbora zeukaten, edo espazio txiki bat zeukaten behintzat idazteko, ez? Imposiblea izango litzatekena, ba, bizitza domestiko batekin, familia batekin, eta ba. 19. mendean eta 20. mendearen hasieran, ba, baita ere topatzen ditugu idazle handi asko, gaur egun gogoratzen direnak, oraindik ere, ba, Jane Austen edo Bronte Aizpak edo Emily Dickinson, hau guztiek ere komunean daukate ez zeukatela umerik, ezta? Eta bizitza bat eramaten zutela, ba, ez normatiboa, kasu horretan, ez? Ze, bueno, ba, ez zeukaten familiarik, Emily Dickinsonen kasuan ere oso isolatuta bizi zen, bai? Eta horregatik hain zuzen ere, bizitza domestiko horretatik libre zirelako idatzi ahal izan zuten. Bai? Bueno, guzti hauek horren eredu dira, eta batzuk, baina, 20. mendera arte ikusten duzuen bezala, ez? Virginia Woolf, Catherine Mansfield, Simone de Beauvoir. Eta gero badaude ere historia terrorifikoak edo... edo, bueno, historia dramatikoak ama eta idazle izan diren hoien artean, bai? Badaude kasu famatu batzuk, Doris Lessingen kasua edo Muriel Sparken kasuan, zeinetan hauek zuzenean ba umeak abandonatzen dituzten, bai? Doris Lessingek bi ume abandonatu zituen, bere bi lehenengo seme-alabak abandonatu zituen eta hirugarren batekin, beste senar batekin izandako hirugarren umearekin joan zen Rodesiatik Londresera, ez? Eta Muriel Sparken kasua oso antzekoa da, bera ere Rodesia horretatik, hegoaldeko Rodesia horretatik, ba, alde egin zuen eta utzi zuen semea aitarekin, ez? Badago literatur, katalainoako literaturan Mercè Rodoredaren kasuan, berak ere ba, amonarekin, bere amarekin utzi zuen semea, ez? Berak dauka ba, gerra zibila eta exilioaren aitzakia edo zirkustantzia nolabait, alde egin zuen Frantziara eta utzi zuen umea Katalunian, bai? Rosalía de Castro ere ume asko izan zituen, baina antza denez bere bizitza familiarra banaiko tragikoa zen eta senarrarekin kriston arazoak zituen eta badauka ere biografia triste bat familiari dagokionez, bai? Azkenean uste dut historia bera dela guztietan edo laburbildu daitekeela ba idazle izan nahi zuten eta baziren eta bazeukaten ambizio hori eta bazeukaten grina hori. Eta azkenean ba, amatasun normatibo horrek ba, zapaldu egiten zituela, ez da? Eta gehiegi zela haientzat.
Gero badago Silvia Plazen kasua, eta nik hasiera batean ere sartzen nuen beste besteen sakuan, ezta? Silvia Plaza izan zen poeta bat, egin zuena, ba, poeta askok egiten dutena, ez? Suizidatu egin zen. Bere buruaz beste egin zuen, eta, bueno, historio ezaguna da. Gainera egin zuen bere seme alabak oso txikiak zirenean. Adin hori izango zuten askoz gehiago ez, ez? Eta nik pentsatzen nuen, ba, antzeko gauza bat izan zela, ez? Bueno, egin dezakezu edo umeak abandonatu edo zeure buruaz beste egin, eta kasu honetan Silvia Plazek bigarren aukera hori hartu zuen. Baina gero pixka bat bere biografia arakatzen eta bar topatu dut amatasunak ez ziola ez zuela ondoratu nola bait. Amatasunak de hecho eman ziola tarte baterako salbazioa bezala, ez? Bera zen pertsona bat depresiboa eta ja bere buruaz beste egitea saiatu zena, beste gazteagoa zenean. Eta umeak izateak bere kartetan eta bere biografian irakurtzen den bezala on egin zion, bai? Eta honi buruz, iragurren nuen igual, pixka bat liburuan aipatzen dudana, ez errepikatzearen, ja gidatzita daukadan, horrela hobeto. Hau da, liburuko protagonista Londresen dago, eta joaten da, erabakitzen du, nola Silvia Plazen figurak liluratzen duen, eta egun berean jaiotakoak dira, urriaren 27an, ba, erabakitzen du bere etxera joatea, bere azken etxera joatea, ez? Silvia Plazek bere buruaz beste egin zuen Londreseko bere etxean, eta haraino joaten da protagonista. Paseo baten emanda, bere etxe aurrean geratzeko, besterik gabe, berarengan pentsatzeko, ez? Eta orduan, han, protagonistak esaten du. Ea, nondik hasiko naiz, bai. Poetaren bi erditzeak azkarrak eta errazak izan ziren. Etxean burutuak, ez ordukoan bisitatzen ari nintzen etxean, beste batzuetan. Biak ere, bi erditzeak, detaile zoragarriz kontatuak amari, estatu batuetara sarri-sarri bidaltzen zizkion gutunetan. Umeen etorrerek, zoriontasun tarte bat ekarri zioten poeta doakabeari, erditze osteko depresioaren fitxik ere ez. Sortzeko grina ere orduantxe berritu zitzaion. Senarrarekin, gerora feministek hainbestetan erausatako Ted Hughes bera, umez arduratzeko txandak partekatu eta estudioan giltzapetzen zen. Bigarren erditzearen ostean idatzi zuen Ariel, bere obrarik ezagunena. 1972ko martxoaren 4an, Nikolas, txikia, jaio eta 6 astera, miraz eta neure buruaren ganako lotxaz betetzen nauen ohar hau idazten dio amari. Bi ordu pasatxo igarotzen ditut orain estudioan, eta 6etan esnatzeko indarra biltzen dudanean, 4 ordu izatea espero dut. Laster gertatuko delakoan nago, Nikolas gauetan esnatu eta bularra eskatzeari uzten dionean. Apirilean berriz, esaten dio. Sekula nuen pentsatu umek horren postasun handiak ekar zitzaketenik. Egia esan da, nireak zerbait berezia direla uste dut. Ekainaren 15ean, idazten dio. Ez dut uste inoiz hain zoriontsua izan naizenik. Estasia iluntasunean. Baina gero, berriro eta betiko, iluntasun hutsa. Bai, gero handik, hilabete batzutara, pues ja, bere buruaz beste egiten du, bai. Baina bere kartetan ikusten duguna da, emakume umeengatik zoriontsua, eta gainera topatzen duena denbora idazteko, ez? Eta hau, protagonista nola ama den eta idatzi nahi duen irakurtzen du Silvia Plazek, ume txikiak, bigarrenak, gainera, 6 aste zituenean idazteko kapaza zela, ba, bere buruaren ganako lotxa sentitzen du, ez? Eta da pixka bat nik ere sentitu nuena, hau irakurri nuenean, ez? Nola, egiten zuen emakume honek, bi ume oso txikirekin, txikiak 6 aste, eta ala ere, ba, lortzen du, senarrak ere bere partea egiten duelako, lortzen du idaztea, ez? Eta idazten du poema liburu hau, Ariel, dala bere, bueno, bere kontsagrazioa nolabait. Ja postumoki publikatu zena, bera hil eta gero, baina dana, bueno, ba, poesiaren, 20. mendeko poesiaren gailurretako bat, ez? Eta hau lortzen du puerperio horretan, posparto horretan, ez? Uste dut nahiko kasu interesgarria dela eta klitxe horretatik alde egiten duena, ez? Emakume ama bihurtzen denean ja ezin duela idatzi, bueno, ba, berak deskubritzen digu posible dela, ez? Baina gero, bere buruaz beste egiten du ere, beraz,
Hemen dena esan bezala beti joango naiz mutur batetik bestera, eta hemen oso argi ere ikusten da, ez? Estasi horretatik, estasi sorkuntza, estasi horretatik iluntasun handienera eta azkenean bere buruaz beste egiteraino, ez? Bueno, hau ere ala da, bai? Amatasunak ez du idazteko astirik ikusten, ze amatasunak behintzat lehenengo hilabeteetan ez du ezertarako denborarik ikusten, bai? Badago, baditut lagunak, ba, umerik ez daukatenak eta esaten die, galdetzen zidaten, baina umeek denbora asko kentzen dute eta nire erantzuna zen, a ber, asko ez, dena, ez? Osea, txipa aldatu behar duzu, ze ez duzu ezer ulertzen, bai? Ume txiki batek dena eskatzen du, denbora guztia. Zu ez bazaude, zu ez bazaude zeure denbora guztia berari emanez da beste pertsona bat dagoelako, ez? Ume bat, jaio berri bat oso oso dependientea da eta denbora guztia kenduko dizu eta beraz idazteko denbora hori ere kenduko dizu, bai? Dutxatzeko denbora ere kentzen dizun bezala, bai? Baina hori, esan bezala fase, lehenengo fase bada, eta gauzak aldatzen dira, eta umeak hasten dira, eta ja, pixkate aziago daudenean, ikusten duzu eman dizula gai handi bat, ez, esperientziak. Hori da nik bizi izan nuena. Nola, amatasunen esperientzia, bihurtu daitekeen literatur gai, ezta? Literaturako lehen gaia. Ze ez da ala izan, historikoki, literatura handi gorenak eskatzen dituen gaiak beste batzuk dira, ezta? Ba, gerra eta heroismoa, edo maitasuna, maitasun erromantikoa, asko jorratu den gaia, bai? Baina amatasuna ez da hor egon, ez da egon Olimpo horretan, gai literario handien Olimpoan. Eta hala ere nik uste dut badituela elementuak bihurtzeko, ez? Literatur goren edo handi horren lehen gai bihurtzeko elementuak badaudela, ez? Harreman, pertsonen arteko harreman bada, oso komplejua, sentimendu asko pizten dituena, bizitza eta heriotza oso gertu daude, bai? Eta baditu gauza asko egoteko maila berean, gerrarekin, maitasunarekin, eta literaturak jorratu dituen gai handi hoien maila berean egoteko elementuak badaude, nik uste dut. Beraz, alde positibo bat, amatasunarena, ematen dizu gai hau, ematen dizu esperientzia bat, ematen dizu zer pentsatu, laguntzen dizu zeure burua ezagutzen ere, oso ondo, gauza onak, gauza ezainonak, zeure alde altruistenak, zeure alde egoistenak, bai? Bueno, beste zera bat, amatasuna eta idazletza ez dira kompatibleak, bueno, ez dizu, amatasunak egia da ez dizu astirik usten bizitza literarioa egiteko, bai? Eta nigo ditu lagun asko, ba, ama berriak direnak eta idazleak, eta sufritzen dute, ez? Ba, adibidez, bat, lagun bat gomidatu zuten Kitora, zera liburu azokara eta ezin izan zuen joan, ez? Ume txikia zeukalako, lau edo bosti jabetekoa eta ezin zuen utzi berarekin joatea ere etzen planona, ez? Eta holako zaputzaldiak ba egoten dira, ez? Bizitza literarioa deitzen dugun hori ez dena idaztea, baizik eta idaztearen inguruan dauden gauzak, hitzaldietara joatea, liburu azoketara joatea, bidaiatzea, hori mugatua ikusten da, ez? Behintzat lehenengo urteetan. Baina hori ere ez da txarra, nik esango nuke, bai? Idazlearen lana idaztea da. Bestea da divertimentu bat, ez? Bidaiatzearena eta ez dakite, sari banaketetara joatea eta, bueno, ondo dago, disfrutatu daiteke, baina ez da idazlearen mamia, ez? Eta beraz, amazarenean ere ikusi dut oso erraz jartzen ditu dela aitzakiak. Zenbait konpromisori ezetz esateko, ez? Ez da hitzaldi honen kasua, oso gustora etorri naiz, aitzakiarik gabe. Baina batzutan bada kasua, ez? Gaizki datorkit, kanpora joan behar dut, eta ama zarela esaten duzu, edo umeekin zaudela, eta ja ez duzu esplikazio gehiagorik eman behar. Normalean jendeak esaten du, bale, bueno, txau, txau peskau, bai? Hau beste modu batean jarri daiteke, eta da, zeure denbora hobeto baloratzen ikasten duzula, ez? Denbora gutxi daukasunean, daukasun denbora gutxi hori, hobeto aprobetxatzen duzu, bai?
Nei ama izan aurretik nintzen prokrastinazioaren erregina, badakizu zer den hori, ez? Zerbait egin behar duzu, baina sartzen zara YouTubeen eta bideo batek beste batera zaramatza eta bueno, azkenean ez duzu ezer egiten, ez? Ba bueno, gauza hauek YouTubeen galtzearena ja ez dut egiten. Orain ja denbora daukadanean idazteko horretara jartzen naiz, badakidalako nire denbora oso mugatua dela, ez? Bueno, edo umeak oso txikiak direnean siesta egiten ari dira eta ez dakizu siestak zenbat iraungo duen, pues, sartzen zara buru belarri. Ja ez zara YouTubeen sartzen, ez Facebooken, ez ezer, bai? Orduan, hau ere bada beste abantaila bat, ama idazlearen abantaila bat, nik esango nuke. Baina ama idazlea, edo idazlea zarenean, ez zara guztiz ama, bai? Hau da beste ideia bat, liburuan ere azaltzen dena, zeren idazten zaudenean ez zaude ama bezala jarduten, bai? Ez zaude amarena egiten, beste bat zara, ez? Eta hau, hau ere badago jorratua gure tradizioan eta estudiatu izan da, ez? Ipuin tradizionalen aritik. Ez dakit fijatu zareten inoiz, baina ipuin tradizionaletan askotan ez da ama agertzen, eta agertzen dena da ama ordea, bai? Askotan ama hilda dago, eta beste emakume hori dago, amarena egiten, baina ez da ama, bai? Beti da ama ordea. Zergatik denala, bueno, igual irakurriko dizuet liburuan dagoena, berriro ere, topatzen badut, a ber. Bai. Hala dio, txikitako ipuinetan gaiztoa beti da ama ordea. Inoiz ez da ama. Ama ordea da errauskine esklabizatzen duena. Ama ordea, berriro ere, edurne zuriren bihotza kutxa batean sartuta ikusi nahi duena. Hau, guaratzen baduzu. Ama ez da inon agertzen historioietan, hilda dago aspaldia aztuta. Ama ordeaz libratzea dan eskatuen aukera bakarra. Nondik nora, ama ordeekiko obsesio hau? Psikoanalisiak azaltzen digu ama ordearen figura, umeak egiten duen disoziazioaren isla baino ez dela. Ama eta ama ordea, egiazki, bat dira. Bata bestearen aurpegi iluna. Amak maltzurki, ankerki jokatzen duela ezin onartuta, ama orde bihurtzen da, bestea da, ez ama. Onberatasun eta samurtasunaren bidera itzuli bitartean, etzaio ama tituloa bueltan emango. Ez da umeen behar izan psikologikoa soilik. Tradizio judeo-kristauak mutur absurdoetara eraman ditu disoziazio hauek. Ama Virginiaren figura asmatzeraino. Ama Virginia. Ama Virginia ez da asmakizun judeo-kristaua egiaz. Han eta hemen, inoiz, aparkatu, Atena, greziar mitologiako jainkosarik garrantzitsuenetako bat, jakinduriaren eta gerraren jainkosa, Virginia zen. Efestok desiratu egin zuen. Hainbeste desiratu, ezen haren arropen gainean eiakulatu zuen. Atenak, nazkatuta, Efestoren hasia lurrera bota zuen, eta handik jaio zen, bapatean, Eriktonio. Atenak, semetzat hartu zuena, virginitatea mantenduz, noski. Maia, Budaren ama, argi izpi batek utzi zuen aurdun. Gertatzear zen mirakulua amets batean errebelatu zitzaiolaik. Koatlikue, mitologia aztekako jainkosa, templu batean erratza pasatzen ari zera, luma bat zeruti jaitsi, azala ukitu eta aurdun geratu zen. Handik jaio zen Huitzilopochtli, sortzez garbia hau ere. Mitra, jainko pertsiarra, Anaitaren erraietatik jaio zen, baina modu berezi samarrean, edo ez, Anaita Virginia baitzen. Bueno, hau lotuta dago noski lehen aipatu dudan hori, ez, ama Virginiaren mitoarekin, eta nola kultura askotan agertzen den mitoa den, bai? Eta hitz egiten digu disoziazio horiei buruz, ez, ama eta ama ordearekin gertatzen den bezala. Ama ordearen figura, zergatik agertzen da, bueno, ba, ama hori gaiztoa delako, bai? Gaiztoa da eta inbidia dio bere alabari, edo besterik gabe gorroto du bere alaba eta hil egin nahi du, bai? Eta gogorregia da esatea ama dela, eta horregatik asmatzen da bere aurpegi iluna, ez? Eta ama ordea dela esaten dugu. Horrela ez dago benetako binkulo biologikorik eta ematen du errazago dela onartzea, ez? Ama orde batek bai hil egin nahi duela bere alaba, bai?
Orduan, batzutan pentsatzen dut ere, idazle bezala jokatzen dudanean, ba, ama orde pixka bat ere ba naizela, ez? Zer naiz, behintzat ez naiz ama osoa, edo ama ideiala, edo ama harik onena, bai? Eta nire liburuko protagonistak ere antzeko sentimenduak ditu. Pentsatzen du ama ona baldin bada, ez dela idazle ona izango, eta idazle ona baldin bada izango dela ba, ama txarra, edo ama bezala txarto portatzen ari delako. Ez da, ezin dira erren kontziliatu bi fazeta horiek, ez? Eta berak ala, protagonista honek ala azaltzen du, ez? Hau da, ja, irakurriko dudan azken pasartea, eta honekin espero dut zuen gogoa piztu izana, eta liburua irakurri ez baduzue, ba erosi dezakezu, eh? Gainera orain gabonak dira, eta bueno, opariak, ta. Bai. Bueno, zerrenda bada, eta dio ama maltzurra versus idaz leona. Idaz leona bere gelan giltzapetzen da, eta ez du batea zabaltzen umea ate joka badu ere. Negarrez eta erreguka hasten bada ere, idaz leonak eutxi egiten du. Tapoiak erabiliko ditu. Beste kisketa bat gehituko. Idazten ari da. Idazle honak umezainak kontratatzen ditu umeekin egon daitezen berak idazten duen bitartean. Idazle honak bere amatasune erabiltzen du literatura material gisa. Idazten duen bitartean ama gisa jokatu ezin badu ere. Idazle honak atxikimenduaren teoriari buruzko liburuak irakurtzen ditu eta erditzearen fisiologiari buruzkoak eta aintzinako Greziako hazkuntza metodoi buruzkoak. Ez du ikusten umea txirristatik erori dela, burua liburu batean sartuta duelako. Idazle ona, bere kumea beso artean duen lehenengo aldian, erditze gelan bertan, esperientzia hori molde original batez nola deskribatu dezaken pentsatzen ari da. Idazle onak Madame Bovary komentatu dezake genero ikuspegi batetik. Azalduz, zergatik, haren desio sexuala eta amatasun instintu falta bat diren, eta bat izan behar duten. Idaz leona, noizbait, Emma Bovary-ri inbidia izatera heldu da, zeinak bere alaba inude baten zaintzapean uzten duen, igandeetan, igande batzutan, gutxitan, bisita egiten diolarik. Idaz leonak bere buruari galdetzen dio, inoiz bere umeek kontuak eskatuko ote dizkioten, hain idaz leona izateagatik. Idaz leonak, egiaz, gizona izan nahiko luke. Bueno, eta zerbait positiboa goarekin amaitzeko. Ez dakit, bueno, orain irakurri duena ere ez da negatiboa, ez? Baina baitz egiten digula, ba, tentsio horri buruz, ez? Ama izatea eta idazle izan nahi hoien artean dagoen tentsio horri buruz, ez? Baina, bueno, nik askotan pentsatzen dut funtsean edo erdigunean badagoela zerbait bi gauzak, bi grina hauek, bi bulkada hauek batzen dituena, ez? Alegia, idazteko bulkada ez dakigun ondik datorkigun, zergatik idazten dugun ez dakigu, nahi dugu eta egiten dugu, gorputzak eskatzen digu, eta umeak izatea ere askotan da olako bulkada irrazional bat, ez? E, askotan, ez dakit, razionalki pentsatuko bazenu, igualetzen duke egingo, ez? Baina badago zerbait ere barruan eskatzen dizuna egitea, hori egitea, ez da? Beraz, misterio hori, bietan ematen dena, nik onartu egiten dut, esan dezagun, integratu egin dut nire bizitzan, eta uste dut nire bizitza aberasten duela, edo aberasten dutela bi misterio horiek, ez? Bi bulkada misteriotsu horiek. Eta uste dut hori zela gutxi gora bera kontatu nahi nuena, hemen ba, ekarri dizkizuet, bueno, ekarri dut selekzio bat hiru testuena bakarrik, amatasuna eta sorkuntzari buruz aritzen direnak, ez? Erdian daukazuena da, lehen aipatu dudana, Adrien Richena, ensaioa da, eta bueno, feminismoaren ikuspegitik idatzitako agian lehenengoa edo importanteena, ez, 70ko hamarkadan, hor gauza asko kontatzen dira, adibidez, forcepsaren historioa, ez, edo baita ere infantizidioaren gaineko hausnarketa bat, ez, azken kapituloa infantizidari dedikatuta dago, adibidez, bai? Badago gero, orain dela ez hainbeste publikatutako liburu bat, Maternidad y Creación, olako antologia bada, eta hor testu asko daude, de hecho hor dago Adrien Richen testu honen
A Woman Bornetik hartutako zati bat hor dago, baina gero beste, bueno, eremu anglosajoieko beste idazle importanteak ere hor daude, eh? Ensaioak dira eta baita fikzioa ere. Liburaren erdia ensaioak, beste erdia ipuinak eta novelen pasarteak. Hau da, gaiaren inguruan dagoen ba, Biblia, ez? Hemen gauza asko daude, naiz eta oso anglozentrikoa den. Eta gero, kuriosidade moduan, ekarri dut gizon baten obra ere bai, Nathaniel Hawthorne, hau da, Estatu Batuetako literaturaren aitetako bat, esan daiteke, patriarkaetako bat, ez, 19. mendeko idazle bat, La Letra Escarlata idatzi zuen, igual ezaguna zaizue, pelikula bat ere badago, edo bi. Bueno, baina berak badauka testu laburtxo bat, nik topatu nena kasualidadez, dau testu autobiografiko bat, garai batean, geratu behar izan zen, 20 egunez, tituluak dioen bezala, bakarrik, bere 4 urteko semearekin, Julian, ez? Eta orduan, Nathaniel Hawthorne honek flipatu egin zuen, ez? Imaginatu, 19. mendearen hasierako gizon bat, aita 19. mendean imaginatzen dugun olakoak izango ziren, ez? Eta batean geratzen da bakarrik, ze emaztea badoa beste ume jaio berrirekin bere ama bisitatzera, eta joaten da, eta geratzen dira bakarrik, ez? Eta hausen gizon bat, bere rutinarekin, asko idazten zuena, bakarrik egotea gustoko zuena, asko irakurtzen zuena, eta batean 24 ordu pasatu behar ditu Julian 4 urteko umearekin, ez? Eta orduan oso barregarria da, kontatzen dituen gauzak, deskubritzen dituen gauzak, ez? Eta kontatzen du nola umeari olako tenazile batzukin ileak izkurtu behar dion, eta nola sufritzen duen, hori oso gaizki ateratzen zaiolako. Eta bueno, oso txokantea niretzako, ez? Gizon honen lehenengo esperientzia benetan, benetako aita bezala, ez? Ardura osoarekin, aldi berean berak idazteko grina hori duenean, bakarrik egoteko, pentsatzeko, lasai egoteko, eta nola ume batekin egoteak, ba, hori guztia, bere bizimodo guztia, hankaz gora jartzen duen, ez? Bueno, 20 egunetara emaztea itzultzen da, daia dena itzultzen da bere orden patriarkal ideianera, baina ala ere geratzen da testu hau ba, testigu moduan, ez? Oso interesgarria da, topatzen baduzu, eh? Eta hau da gutxi gora bera.